Gaurko agerraldi honekin, sare herritarrak irailaren 29tik urriaren bira, gau eta egun, atxedenik gabe, Nafarro osoa zeharkatuko duen ekimen ibiltaria aurkeztu nahi dugu. Sarri listea da bidea, batzutan malkartzua, bertzetan bide gurutuz betea. Baina bidea da bide, nerabait aiatzeko bide. Norberak egiten duena edota taldean. Izan ere, bidea egin egiten da, urratxez urratx, ibilian ibilu. Etxeratze prozesua, etxerako bidea. Hori da gure helburua, hori da gure bidea. Euskal preso ieslari eta deportatuen etxerako bidea. Urtetako sufrimendua atzean utzi eta elkarbizitza eta bakeari ekarpen egiteko beharrezkoa den urratsa da etxeratze prozesua. Euskal presoen egoera aldatzen ari da. Hiru hamarkada baino gehiago behar izan ditugu. Egoera berria pertsona askoren esfortzuei esker lortu da. Euskal Herriko hiritar, alderdi politiko, sindikatu, hainbat eta hainbat herri eragile, instituzio eta noski euskal preso politikoen kolektiboko kidei eta hainbat biktimen esfortzuari esker. Hala ere, ez dugu lortu oraindik presoen korapiloa erabat askatzea. Legea erabili zuten eskubideak ukatzeko. Legearen interpretazio ankerrena egin zuten espetxe politika izagabea abian jarri eta bideratzeko. Atzean utzi nahi ditugu legea eskubideak urratzeko erabiltzen ziren garaia. Atzean utzi aurrera egin nahi dugulako. Aurrera egin ahal izateko, baina noraino. Presoak etxean izateraino. Eta horretarako denak behingoz etxerako bidean jarri behar ditugu. Zinean, urtetan indarrean egoten salbuespenezko espetxe politikarekin bukatzera goazela erratzen ari gara. Salbuespen politika urratzaile horrekin bukatzeko bidean gaudela. Urteetan zehar betikotu duena, dutena eta espetxean egonaldi eternala eta senide eta lagunentzako sufrimendu urteak gogortu dituena. Bukatzeko bidean dugula. Eta behin betiko amaitu behar dugula, espetxean dugun herritar bakoitza etxerako bidean jartzeko. Ibilian, ibilian egin behar dugu, hemetik aurrerako bidea ez. Argi izan da oraindik bide luzea dugula egite. Nafarroan indartsu ekin nahi diogu bigarren fase honi. Eta ekimen esanguratsu batekin aurkeztuko dugu gaurko ibilaldi hori. Irailaren 29tik urriaren bira, Lesakatik Berriozarrera, gau eta egun, herrialde osoa zeharkatuko duen martxa ibiltaria izanen da, presoen etxeratzea aldarrikatzeko Nafarroan eginen dugun erronka berria. Guztira, 74 errelebo, 72 orduz atxedenik gabe, 142 kilometro pausoz pauso, urratxez urratx, ibilian. Hortaz, Nafar jendartea ekimen honetan parte hartzera gonbidatu nahi dugu. Herriz herri, auzo ekimena landuz eta babestuz. Esan bezala, irailaren 29an, astazken arratsaldean, Lesakatik abiatuko da, eta urriaren 2an, arratsaldez, herrialdeko mobilizazio batekin amaituko da Berriozarren. Presoak etxerako bidik jarri behar ditugu, eta bide hori guztion artean egin behar dugu. Ibilian egin dezagun elkarrekin preso ieslari eta deportatuen etxerako bidea. Eskerrik asko.